Kudeaketa ereduen ibilbidean urte asko dira hasi ginela. Azken 10 urtetan, kudeaketarako sistema integratua erabiltzen ari gara, kalitatea, ingurumena eta laneko seguritate eta osasuna ziurtatuz, prozesuen kudeaketan oinarritzen garelarik. 3 urtean behin definitzen ditugun estrategiek, urtero planak zehaztera eramaten gaitu. Eta hauen garapenaren ondorioz, ariketa bakoitzean datuak jaso eta memoriak idazten ditugu. Hauek, hurrengo urteko planaren sarrera izanez, etengabeko hobekuntzan aritzea bultzatzen gaitu. Antolaketa mailan, prozesuka eta kudeaketa unitateka antolatzen gara. Eskolako pertsona bakoitzak dagokion arloan parte hartzen duelarik. Kudeaketa unitate bakoitzak ere arduraduna du, eta taldeak autonomia du erabakiak hartzeko, beraien artean kargak antolatzeko, inbertsioetan, formazio planetan, ala jardueraren ebaluaketan. Jardueraren neurketak periodikoki egiten dira, satisfazio inkesta desberdinen emaitzak aztertuz, eta adierazleen bitartez aginte panelak kudeatuz. Zuzendaritza kontseilua dugu lantalde guztiek koordinatzen dituen organoa. Zuzendaritza taldea eta kudeaketa unitateen arteko bilerak ere burutzen ditugularik. Guzti hauek kontutan harturik, zure laguntza behar dugu aurrera egiteko. Zure ustez, kudeaketarekiko, zer mantendu beharko genuke? Zerbait egiteari utzi beharko genioke? Zer berri egin genezake?